Igandean zerrendak itxi ostean, astelenean hasi zen ofizialki hauteskunde legeginen kanpaina eta azken egunetan hainbat hautagai, alderdi eta koalizioaren aurkezpenak izan ditugu Lapurdi Zuberoa eta Nafarroa beherean. Arratsaldeon ikusentzuleok aurkezpen hauen errepasoa egingo digu Iurre Bidegain lankideak eta ikusten duzu gaur euri giroa badugu ere, lehorteak eta aldaketa klimatikoak arrangura sortzen jarraitzen du laborarien artean eta honen gainean ere puntu bat egingo digu Frank de los Hor lankideak. Ongi etorri. Frantziako legebiltzarrerako hautagaiek 2 aste dituzte hauteslegoa konbentzitzeko eta horretan ari dira iparraldeko 3 hautesbarrutietan aurkeztuko diren alderdiak. Errepublikanoek argi dute haien sedea, Macron eta Muturreko alderdien aurrean alternatiba bat proposatu. Zalantzan jartzen du hobeagintzeko zatiketaren aukera. Zatiketak direla eta Fronte Popularra agertu dela dio eta Batasun Nazionalak bere emaitzak asko hobetu dituela. Bere ustez, Frantziako herritarrak geldirik daude. Hain zuzen, Valérie Castrek izango da 5. hautesbarrutiko hautagaia, Beñat Cassonneau 4. eta Emmanuel Brisson 6. Azken honen hitzetan, Frantziako herritarrek gaur egun seriostasuna nahi dute. Berriz elkarra entzutaren zai daude. Horiek horrela seriostasun hori irudikatzen duen hautagaia izatea espero du. Euskal Herria eta demokrazia defenditzeko prest agertu dira jeltzaleak. Grazian Mirandebek, Jean-Marie Ramuzpe eta Jean Telletxea 4, 5 eta 6. hautesbarrutiko hautagaiak izango dira. Hainbat ardatzerantzeko helburua azaldu dute alanola, euskara, etxebizitza eta baita tokiko botereen indartzea ere. Lurraldearen ahotsa Parisen entzunarazi eta autogobernuko instrumentuak eskuratu nahiko lituzke. Baigira gugirela bakarrak Euskal Herriaren botza zinez ekartzen aldugunak. Gugira azken finean hautagaitza abertzale argiena, pragmatismotik, lurraldetik sortzen dena, eta lurralde hau biziki ongi ezagutzen dugu, haren fruituak eta haren eragileak baigira ororen gainetik, eta senditzen bai dugu, gugirela izango gaienak, lurraldehunen interesak, Ipar Euskadiren interesak defenditzeko hemen eta Parisen. EAJak fermuki uste du sorpresa bat izango dela hauteskunde hauetan, lurraldean geroz eta presentzia handiagoa dutelako. Gaurko hirigune elkargoak baditu bere akatsainitz eta legeak ere behar dira ahamoldatu, holako egitura isa eleko egiturako izariko horiek hobekiago errespeta ditzazten eien barneko lurraldeak. Berriki sortu den Fronte Popularrak ezkerreko indarrak batu eta eskuin muturrari buru egiteko alternatiba bat proposatu nahi du. Horretarako, Iñaki Etxaniz 4. hautesbarrutiko hautagaia izango da, Colette Cadebel sozialista 5. eta azkenik Peio Dufo abertzalea 6. Ezberdinen arteko batasuna direla azpimarratu dute. Iñaki Etxaniz gaur egungo diputatuaren esanetan, iraganeko disputak alde batera jartzeko momentua da. Les égos et parfois les querelles de ces 20, 30 ou 40 dernières années. Etxebizitza eskubidea, laborantza, euskera edo bake prozesua izango dute ardatz, demokrazia parte hartzailea sustatuz. Fronte Popularrak itxaropenaren bozak bildu nahi ditu ekainaren 30. Hainbat urtez uste dut jendea kontra bozkatu duenik hemen lujalde untan. Babesteko zerbaitetaz, norbaitetaz edo eta hor aldiz sortzen da alternatiba bat. Lujaldeari lotua eta baita ere Parisen aukera bat baduena. Eraikitzeko, beste gizarte bat eta esperantza hortan da. Modem alderdiak beste modu batez egindako politika proposatzeko 2 hautagaiak aurkeztu ditu 5. eta 6. hautesbarrutia. Christian Debez eta Florence Lazer izango dira urrenez urren. Emakume libre eta engainatua bezala aurkeztu denak eskuin muturra geldiarazteko garrantzia azpimarratu du. Bizitako egoeraren aurrean buru egin behar dela dio Lazerrek. Iparraldea bakearen lurraldea dela kontuan hartuta ezinezkoa zitzaion muturrekok diren 2 alderdiak parez pare ustea. Hautagaiak bere hitzetan muturrekoak diren alderdiak irabazten badute euskera arriskoan izango litzateke. 2021 France Insoumise alderdiko kide guztiek molak legearen kontra bozkatu dutela nabarmendu du. Tous les députés de la France Insoumise ont voté contre. 4. hautesbarrutian hautagairik proposatzen ez duen arren, Jean-Jacques Lazer departamentuko presidenteak pertsonalki sustengua adierazi dio hautagaia ere den Jean Lazali.
udauntan ere bero sapa jasan behar dute dugu, agerian dena klima berotzea dugu, iaz urterik beroena izan genuen mundu osoan, lehen lehoan direnek gure laborariek aldaketa hori ongi sumatzen dute. Lehenik behar da onartu, arua kamiatzen dela, kamiatu dela eta kamiatuko dela. Eta behaz, gure lanean hartzeko, gure produkzione egiteko moldiak haintxe hor geruan kamiatu beharkotu. Senditzen ditugu eguraldiak ez direlakotze gonkorrak, baditugu uda izigarri idorrak, ondotik uda izigarri euritsuak, baditugu kabalen eritasun berri batzu, heldu direnak, ulitxa batzuengatik eta hori ere beroketari lotia da. Negurik ez da gehiago, karroinik ez da kasik bate. Dila 30 urte karroina bazen azkar bizpairu bi hastez beden segidan. Igan udan beharrik euria egin du ere bai, igan lagazkenien ere bai. Ena dila bi urte ikerragariko idortea zaugutu ginuen. Kahalak ere gaizki ziren, gure netxaldeko hartuare gaizki. Berotzeari buru egiteko gas emisioak mugatu behar litaizkela, baina hori lortzeko garraioan aratunatak ere mugatu behar direla diote laborari batzuek bildotxaren inguruan eman dezagun. Zelanda berriko asurki heldu da itxasuntziz, 6 hastez emaiten du hunate etortzea eta 5 eurotan kiloa saltzen da, karkasa. Aldiz, asurki konvenzionel lekukoa saltzen da lurberin bidez edo asuria bidez hameka kilo euro karkasa, nik saltzen dut biologikoan 14etan karkasa osoa. Etxalde batek unaimeste kapazitate balin badu, ez du izan behar doble kabalerik edo hiru aldiz gehiago, zenta bestela beti merkatuen menpegira, beti galtzalegira. Berotzearen aintzinean egokitu beharko dela, argi da, elikagai sektoreak ere bete-betean jasaiten baitu. Argi ematen du epe luzerako, gaur arte bizi izan ditugun ekoizpen sistemak, izan diten laborantza mailan, baita ere elikagai transformakuntza mailan, arrapentsatu behar direla osoki. Limitak dituen planeta batean gira, limita horiek, bat dira 9 limita, uste dut 7 danik gaindituak direla, eta ezin dugu horrela segi, zeren mugu hiltzaile baten kontra azkarki ari gira joaten. Egokitzea beharrezkoa eta lehen hobe. Ba guk lantrigi transformatzaile gisa baita guri lotuak diren laborariek behar dugu pentsatu ekonomia sistema berri bat, berriztatzaile bat, nun gure ondorioa ingurupenari buruz izango den ez ezkoa, ez limitetatik jaratago joiten dena, baina sortzailea eta bizia berriz, bioanistasuna eta bar sustatuko dituenak. Fotovoltaikoa garatu, segura baliatu, zorain baino gehiago, eta erne klima aldaketak ondorio frango izan baitezake. Kalitatean bai ukaiten aldu, ororen gainetik kantitatean eta oreka ekonomikoan. Zeren urte batzuek egingo dute gure hartzainak obligatu direla erostea saldaria munduko merkatuetan, eta horrek desoreka hain gogorra sortzen aldu nun desagertzeko fase baten ere sartzen aldiren, eta beraz haien ondorioz gure existentzia ere jokoan izartzen alda. Kabalen bizi kalitatea ere zalantzan, ura eskas jadanik, eta adituen arabera ibaien maila apalduko dela 1,8 ondoko urteetan Pirineoetan bertan, denbora berean itsasoaren maila igoko da ere, azken urteetan begibistan dugun klima berotzea dela eta. Gaur izango dira, 20 urtea ospatu zituen Aldudego Izarrak taldea kontzertuan Donibane Lohitzunen. Ikusentzuleok, Donibane Lohitzunen eta Baionanekin zituzten kontzertuekin bukatzen dugu gaurko saioa. Jarrarte!